Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Unai Gazperekin, bueno, Unai, gaurko partida zaila zen, Bartzelonaren aurka, lideraren aurka, baina bueno, taldeak aurpegian mandu, momentu oro egon da lanean, baina bueno, azkenean ba, porrota. Bai, bueno, pena sentsazio handiarekin gelitzen naiz, ez da, nik uste, ba, bueno, Bartzelonak da talde bat, ba, bueno, rekurso handiak dituenak, ez, hemen ere espazio zabalak ditu bere jokoa egiteko etxean baino gehiago agian, ez? Eta bueno, ba, bere rekurso eta kalitatearekin ba beti partidonak egiten dituzte hemen, aukera handikoak eta bueno, egia da ba, guk bagenekien pixka nola jolastu, egia da baloia eman diegula bere lehen lerro horri, ez? Zentralak eta baloiarekin eroso ateratzen ziren, baina bueno, baino joko ideia garbiri gabe, ez? Nik uste ez diala eroso sentitu, ba, barrukaldera sartzen zuten edozein baloi ba gurea bukatzen zulako, ez gurea izaten, ez? Ta egia da, bueno, gero nekeagatik agian gauza batzuk hobeto manejatu genitzazkeen, baino bueno, nekeak ere bere arrasto duzten du eta ez da erresa izan, ez? Baina nik uste dut, bueno, taldeak egindako lana 80 minutu izan dela izugarria. Saria merezi zuena, naiz eta baloia beraiek euki gehiago eta agian beraiek gurerein zelaian gehiago jolastu izana beraiena baino nik uste dut, bueno, ba gure lana ikaragarria izan dela eta neskak sekulako lana indutela eta saria merezi zutela, ez pena izan da ba bukaeratik hain gertu jasotzea gola, ez, hor jokaldi horretan, ba bueno, kristo jokaldia egin du eta gola ba Maria Sunetik oso urruti jarri du, ez? Ta bueno, alde hortatik pena ez degulako saririk lortu, pena ez degulako punturik lortzen. Baina bueno, oso pozik egindako lanarengatik eta emandako imaginarengatik, ez, batez ere. Orain astean zehar ba lan honetatik ikasi eta aurrengo asteburuan Zubietan berri ere Sevillaren aurka ba berdin jarraitu. Bai, dudari gabe, ez? Bueno, nik uste dut Sevillaren aurkako partidua ba, agian desberdina izango da, ez? Espero dugu partidu horretan ba, agian baloia gehiago ukitzea. Eta agian ba beste modu batean jolastuko dugu, baina bueno, ba kontrario ere berdina ez dalako, ez? Nik uste dut, bueno, ba genekin gaur saria ateratzea zaila izango zela, gertu egon gera. Eta bueno, egia da aurrengo asteburuko partidoa ba oso garrantzitsua da puntuak Irunaka lortzen jarraitzeko eta bueno, ba lana eingo dugu aste honetan topera Sevillari irazteko.
Sandra Ramajorekin. Bueno, Sandra gaur partida zaila zen, Bartzelonaren aurka. Taldeak aurpegia eman du partida osoa, baina bueno, azkenean Bartzelonak ba garaipena hartu du. Bai, azkenean ba bueno, partion bat egin dugu, 80 minutu oso serio, baina azkenean Bartzelona ba talde oso ona dauka, jokalari oso onak ditu eta bueno, azkenean ba azkeneko minutu hoe ba guianekatuta ginen eta beraie ba bi gol sartzi dizkigute, baina bueno, taldea oso ondo ibili da eta hau izan bar da gure dinamika hurrengo partirarako. Pozek taldeak eman du lako aurpegia, bueno, ba aste honetan lanean jarraitu hurrengo asteburuan Sevilla jasoko dezute zubietan. Bai, hori da, ez? Ba hori, hurrengo partida ere zubietan daukagu Sevillaren kontra. Aukera bikaina ba 3 puntu irabazteko eta bueno, ba gure jokua berdina izan behar da Sevillaren kontra eta seguru nago 3 puntu lortuko ditugula.